Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez unat magazinera, gaur otsailaren lehendabiziko eguna dugu, urtarrila ja pasatu da, bakizue, adin batetik aitzinera, karretera nazionala utzi eta autopistan sartzen gara, denboraren autopistan, eta urtea egaten dire, txaka. Gero eta lasterrago pasatzen, ez gara existentzial. Jarriko gaurkoan elkarrizketa interesgarri bat, gai aski, delikatu batetaz diharduena, izan ere, Ander Iriarterekin egonen gara, bera zinema zuzendaria da, eta aurkeztu zuen ganden urtean Karpeta Urdinak izeneko dokumentala torturaren inguruan aritzen dena, hor nola baitere ezkutuan egon diren errelato guzti horiek mai gainera azaleratuz, baitere ikertzaileen errelatoak, testigantzak, metodologiak ere erakusten ditu. Kontua da, dokumental horrek, orain, 2023ko Argia sarien ikusentzunezko sari handiena irabazi duela, eta beraz, Anderrek kontatuko digu zertan datzan Karpeta Urdina, gero hemen ere Iruñean aurrerago, apirilea, baino ikusten ahalko dugu dokumental hori. Baitere, parlamentuan egonen gara, legebiltzarkidei galdinez, gai delikatu batetaz, baitere, eta kasu honetan da, ijito komunitateekiko bazterkeria arrazistak algara, gu ere bai. Guzti ere baino lehen, gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1909 eta lehenengo urtean, Clark Gable estatubatuar aktorea soindun zinemako hastapenetako izar handienetakoa jaio zen. Eta otsailaren batean baitere, baina 1913 eta 13an, Euskadi egunkaria kaleratu zuten lehenengo aldiz EAJaren egunkaria. 1913 eta 1958an, 3 fisikari estatubatuarrek transistorea asmatu zuten, 20. mendeko asmakuntza ikusgarrienetakoa. 1913 eta 1988an, Sri Lankako armadak 3.000 erremelde Tamiletik gora akabatu zituen bataila batean. Gaurko lerroburuak. Nafarroko medikuen sindikatuak greba mugagabea hasi du. Nafarroa berrikuntza eta teknologia arloan duen potentziala erakutsi du Trakasa Instrumental enpresa publikoa koordinatuko duen defensa eta segurtasun proiektu europar batekin. 4.000 ikaslek parte hartuko dute Nafarroko aste xuriaren aztarna ekologikoa murrizteko proiektu berri batean. Joakin Maia musika eskolak hainbat hautapen prozesutarako deia egin du txistu, bateria, txirula, biolontxelo eta kontrabasuko irakasleak aldi baterako kontratatzeko. Iruñak maila berri bat igo du eskalerika hortzegun honetan musika kalera eramanez. Atzo ospatu zuten Zubietan inauterietako egun handia, aurtiztarrak eta Iturendarren bisita izan zuten herritarrek. Agenda kulturala. Asteazkenean, aurrak eta lapurrak aurrentzako filma eskainiko dute Patxi Larrainzarre eskolan atxaldeko bortzetan. Horrez gain, hemen zozketa egiten ari garen Hondamendia Antzeslana, Axut eta Arte Drama konpainien eskutik izanen dugu, 8 Gaiarren. Hortzegunean, Mari Karoa jaialdiaren barne, kontalizunak tailer irekia Zizur Nagusiko liburutegian. Arratsaldeko 8:30 aitzinera. Eta Labaren epizentroa mikroerakusketen zikloan
Jara Nabarlazen erakusketaren aurkezpena arratsaldeko 7:00. Otsailaren 2 aitzinera hilabete osoan zehar ikusgai egonen da Laban. Hortziralean, Marikaroa jaialdiaren barrenean, boierekin solasaldia, tertulia kon boieraz izanen dugu, Garazi San Martin, Safikak eta Ana Jakaren eskutik. Arratsaldeko 7:30 Zizur Nagusiko anfiteatroan. Eta hortziralearekin akitzeko, Nasker taldearen kontzertua Atarrabiako kulturretxean 8:00, 3 herrik antolatua. Igandean aukeratzea bada oraina, piezaka eraikitzen dugu, erakusketa horren bisita gidatua Araitz Urbeltzen eskutik Nafarroko Museoan goizeko 12:30. Orkestra Lurtarra aurrentzako filma eskainiko dute Zizur Nagusiko kulturretxean atxaldeko 6:00, eta kontu kontari txontxongiloak eta musika ikuskizuna La Enana Naranjaren eskutik Berriozarko entzunaretoan atxaldeko 6:00. Baita ere Kondestable jauregiko patioan arratsaldeko 7:00 Ketariatik mundura nano pastorala. Eta lehendakari gaia antzezlana Txalo Produkzionesen eskutik Atarrabiako kulturretxean atxaldeko 7:30, sarrera 5 euro. Eta ikus ditzagun gaurko egunkari nagusien azalak. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, medikuen sindikatuak osasun sailaren proposamenari uko egin dio eta gaur hasiko da greba mugagabea. Lansaria igotzea eta esklusibotasuna kentzea izan dira gainditu ezin diren oztopoak. Gobernuak langabezian zehar osasun arreta bermatzen du eta eskaintza nahiko eskuzabala izan dela errandu. Argazki handi batean berriz, ikasleak Mata de Aiaren pistan, Belaguako txokoan, aste zuri ekologikoena. Aztarna ekologikoaren atzerapena neurtzea, birziklapena sustatzea eta aste zuriko parte hartzaileen artean kontsumo arduratsua sustatzea dira eskolako eski kanpainan planteatutako helburu berriak. Lerroburu gehiagotan, Diario de Notiziasen noski, 28.000 nafarren gutxieneko soldata 1.080 eurora igoko da. Gobernuak eta sindikatuek gutxieneko soldata 8% handitzea adostu dute patronalaren ezezkoarekin. Baitere, audientziak ez du 8 urteko zigorra berrikusiko Berriozarren egondako bortxaketa kasuagatik. Soilik baietz da baietz legearekin ere kondena bera ezar litekela adierazi du. Eta osasunak martxoaren batean eta apirilaren 4ean jokatuko du kopa. Diario de Navarran, ez gobernuak, ez medikuek, ez dute medikuen greba mugagabea geldiarazi. Gaur hasten da, azken orduko eskaintza hutseginen eta kontraeskaintzen ondoren. Ikasle talde bat argazkian, ageri da atzoko eskisaio batean, eta lerroburuan, aste zuria elurrez betea. Lehenengo elurra falta izan zen eta gero soberan geratu zen. Orain ikasleek azkenean gozatu egin dezakete. Baitere berri gehiagotan, gutxieneko soldata 8% igo da aurten eta hileko 1.080 eurora iritsi da. Gobernuak igoera sindikatuekin hitzartu du COen babesik gabe, argazkia bilatzen leporatuta. Europako justiziak atea ireki dio baitere Puigdemoni entregatzeari eta justiziako letraduen langabeziak 200 epaiketa bertan bera utzi ditu. Ziurtatzen dute Nafarroan duela astebete hasitako mobilizazioa gehiagora joanen dela. Ministerioaren pasibotasuna dela eta. Gara egunkarian, greba abisua osasun sare osoan, Nafarroko mediku sindikatutik kanpo. Sindikatu medikuak gaurtik aitzinera deitutako protestari osasunbide osoko 15 otsailarako aurkeztutako osasunerako sindikatuetarako langabezia aurre abisua gehitu behar zaio, naiz eta mediku sindikatuak ez duen horrekin batekin. Argazkian berriz protesta handi baten irudia, eta izenburuan, Borne erreformaren aurkako martxa indartsuenak eta protesta berrien iragarkia. Frantziako gobernuak pentsioen erreformaren aurka egin nahi zuen lehen mobilizazio eguna arrakastatsua izan bazen, atzokoan are jende gehiago bildu zen kaleetan. Berri gehiagotan, Pedro Sánchezek iragarri du lanbide arteko gutxieneko soldata 1.080 eurokoa izango dela, eta La Sirena aterpea egunero irekitzea eskatu dute. Azkenik, Donostiako eraikin bateko patiora erortzean langile bat hilda.
Berri egunkarian, horiz azpimarratutako goiburu handi batean, honako berria. Gutxieneko soldata 1.080 eurora handitu da Hego Euskal Herrian. Espainiako gobernuak 8% igo du SMIa. Komisiones Obrerasek eta UGTek sindikatuekin adostuta izan da. 84.000 langileri eragingo die hegoaldean. Adituek iradoki zuten, gehienezko igoeratik gertu dago kopurua. Jose izeneko zerbitzu osagarrietako langileriaren testigantza ere jarri dute. SMIa handitu duten heinean, enpresak zenbait gainsari kendu dizkigu. Bertze argazkian, erretreten igoeraren aurkako manifestazioa. Izenburuan, bigarren abisua Macroni, berriz ere jendetza elkartu da Baionan sindikatuek erretreten erreformaren aurka deitu duten greba egunean. Eta berri gehiagotan, lider katalanen espainiaratzea noiz uka daitekeen zehaztu du Europar Batasuneko justiziak. Belgikak Espainiako justiziaren gabezia sistemiko bat frogatu behar du euroagindua ez onartzeko. Baikor agertu da Puigdemonten defensa. Baitere ikasleak sexuka bereizten dituzten eskolei ituna kenduko die Eusko Jaurlaritzak eta langile bat hilda Donostian instalazio bat jartzen ari zela eraikin bateko patiora erorita. Euskal Herria irratian azkenik hauek dira medikuen grebarako ezarritako zerbitzu minimoak goixen jarri dute berri batean. Grebak irauten duen bitartean, osasun arreta bermatu nahi du gobernuak eta zenbait hitzorduetan atzerapenak izan daitezkeen arren, berehala hitzordua berreskuratzeko deia jasoko dute kaltetutako pazienteek. Baita ere, alboko berrian, euskarafobiaren aurkako protesta eginen dute bihar eguerdian, eta azkenik, Aritz Ibañez duguna elkarteko kidearen hitzak. Hiri gorputza ondare inmaterialeko kulturrondasun izendatzeak ez dakit deustarako balioko duen. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur giro nahiko goibela ipar isurialdean, zerua beho-hodeiekin estalita egonen da. Aldiz giro argiagoa izanen da hegoaldean eta Ebro ibarrean zerua hodei bakan batzuekin besterik ez dira ikusiko. Arratsaldean ipar isurialdean ostarte batzuek ireki daitezke. Goizean kantauri isurialdean zirimiri pixka bat eginen du, baina arratsalderako atertuko du. Elurkota 1.400–1.500 metro inguruan egonen da. Ipar osagaiko haizea ibiliko da eta ia ez da aldaketarik izanen temperatura maksimoetan. Eta hortzegunean, giro argiagoa. Goizean hodeitsu egonen da, kantauri isurialdean, baina arratsalderako garbitzera eginen du eta urdingune zabalak irekiko dira. Hegoaldean zerua hodei gutxirekin egonen da, baina egunsentian litekena da lainoguneak sortzea. Ekialdeko haizea ibiliko da, temperatura maksimoek antzera jarraituko dute edo igotzeko joera izango dute, baina minimoa jaitsi eginen dira, eta Araba eta Nafarroan izotza egin dezake berriro ere. Torturaren gaia, Nafarroan pil-pilean dagoena, azken aldian lerroburuetara atera zen berriro ere, txosten ezagun horrengatik, eta horretan hori kontu horiek azaleratzen lagunduen bertze kontu bat, hain zuzen ere, karpeta urdinak, dokumentala Ander Iriarte Alvarezek zuzendutakoa, 2022an atera zuten dokumental hau eta orain Argia Sariak 2023 ere irabazi du sari hori, berriki, eta, eskusa horrekin edo, onat xalora ekarri dugu arratsaldenetan, pixket kontatzeko zer dendatzen dokumental hau eta zer den barnean jorratzen dena. Arratsaldeon, Ander? Eixo bai, arratsaldeon. Karpeta urdinak, Ander, zer altxatzen da karpeta urdinetan? 2016an atera ziren Euskal Kriminologiak egindako ikerketaren emaitzak, ez dezagun astu ikerketa hori Eusko Gobernuak garatutako bake planaren parte badala, eta nik eduki nuen sortea orduan aurkezpen horrela joateko. Aurkezpenak egun asko izan ziren, 4 egun edo, eta esplikatu zuten sakonki informea. Nik momentu hortan ikusi nuna,
torturaren inguruan, hemen gertatutakoaren inguruan, nire amets guztiak askogatikan paso entzitu. Eta hori nila nire burua, askotan esan dudan bezala, garaien uste nu jakitun negoela torturaren inguruan. Eta, bueno, une horretan, pentsatu nuen lehenengo gauza izan zen, bale, honek garai baten amaiera da, orain arte beti zalantze egon da, hemen torturatu ez non torturatu, batzuk baiet, besteak ezetz, baina jazta, probatu da, eta gaine probatu da sistematikoki torturatu dela. Beraz, ulertzen nuen, Eusko Gobernuak hartuko zituela neurriak, beste biktimen parekidekoak. Eta hori hartu ezean, kaleak beti ingo zirala jendez, eskatzen konponbiderako parte hori. Eta etzen ezer pasa. Eta nik galdu nintzen bildurtuta. Eta orduan indignazio horrekin, iritsi nintzen lehenengo konklusioa da, batzuentzat zerbaiten hasiera behartzuela, amaiera izatea nahi zutela. Bakoitzak, nik esaten dut batzuetan, Eusko Gobernuak egin 300 arrazoi badauzkala honekin aurrera ez egiteko. Eta bestea da, informea oso ona baldin bada ere, nik eukin nuen zortea, iaste oso batean adituek azaldu ziezaten zertzegoen barruan. Hori kaleko jendeak normala ez du egin, ez du informe hori hartuta irakurriko. Eta orduan nola baiteko neutralizazio, informearen neutralizazio bat sortu zen. Eta jarri nintzen lanean, hortzegoen datu guzti horiek, hortzegoen informazio guzti hori, esplikatzeko tortura modernoak nola funtzionatzen duen, esplikatzeko gure gizartean ze pasa den ikerketa nola egin duten, guzti hori azaltzeko egin nuen dokumentala. Karpeta ordenetan, beraz, Ander gukongi ulertzeko, hor altxatzen da, zuzen ere, egin zuten txosten horren informazioa, hemen Euskal Herrian gertatu den tortura kasuen inguruan. Bai, egia da, badagoela nire etxeko historia bat atzean ere bai, dokumentalan azaltzen dana, hori gidaide besterik ez da, ulertzeko ze sentimendutik eta zer bultatu nauen niri hau egitera, eta baita ere jendea reflexu ikusteko, bakoitzak bere etxean zer den hau tratatzea. Baina honetan garrantzitsuena da egin dugula informearen maila guztien jarraipen bat. Azaldu dugu nola egin den, nola joan ziren ikerlariak, herri, personas persona, eta nola jaso duten informazio hori. Gero ulertu dugu ere psikologoek nola egin duten Istanbuleko protokoloaren analisia eta ikerketa. Gainera dokumentalean Istanbuleko protokoloko benetako zintek ikusi izango ditugu eta aztertu izango ditugu. Gero ulertu nuen sistemak nola funtzionatzen duen, hau da tortura psikologikoaren evoluzioa nola izan den, baita ere, eta gero informaren zuzendariek nola datu guzti horiek ze konklusio atera dituzten eta nola bildu dituzten. Eta azkenik, baita ere, torturatu eta bere familiarekin zer esan nahi duen sendatzea eta horren inguruko saiakera bat. Beraz, bere osotasunen saiatu gara informearen maila guztiak. Ez da dila bakarrekin geratu zenbaki batean, bezik eta ulertu da dila zerratik nondik datuzten eta ze dimensio duten. Impresio ematen zizun, Ander, ez dakit, arron modu profesionalean egin dela, hau da maila handiko ikerketa bat dela? A ber, Nazio Batasuneko 3 errelatorek esan dute informea excelentea da, excelentzia maila dukala. 300 profesionalek egin dute parte hor hartu. Asko, gehienak ez esateatik, doktoraduak, asko bere kanpuan hoberenak. Paco Etxebarria dena dakigun orden, gaur egun Espainiako gobernuaren asesorea da memoria historikoaren inguruan, dakagu Pau Perezek hartu du parte, bera da Nazio Batasunentzat Istanbuleko protokoloak egiten dituenak, eta beste 11 izen estelentzian bere hobenak. Neri harritzen didana da, horrelako informe bat egon ostean, horrelako ikerketatzaileak hartu dutenak parte eta berrestu dutenak, zer eskentzen duten batzuk gainetik. Zer esaten duten, baina ez dago epaiketarik. Beraien susmoak dira. Informen argi eta garbi esaten denean, noski ez dago epaiketarik, sistema bera usteldua dagolako. 12 aldiz izan da kondenatu da Espainia torturez ikertzeagatik. Sistema usteldua balin badago, ezin da izan informe hau deusesteko esaten den gauza bakarra esatea. Ez dago epaiketarik, badakigu, hori da lehenengo gauza ikatzen den informean. Ikerketaren fainak. Hain zuzen ere, Ander, gainera dokumental hau egina dago Nafarroan lehen aipatzen genuen txosten horren aitzinetik ez? Erran nahi dut, orain datu berri horiekin, nolabait ere, oraindik ere bertze argi bat eta bertze sendotasun bat ere hartzen du dokumentalak. Bai, dela gutxi egon nintzen Ibakeko ikerketan eta ostean esan nion Nafarroako torturatuko sareko batei, jada zuen karpetak
marroietik urdinera pasa dira, ez? Han ikusi nituelako artxibategietan ere Nafarroako ikerketako karpetak. Bai, Nafarroan hemen pasatu dena paradogikoa da, ez? Euskal Autonomia Erkidegoan gertatu den guztiarekin, nolabait informe hau kaleratzeak mugimendua edo torturatuak berak antolatzea nolabait ekidin du. Eta Nafarroan ordea ikerketaren ukazioak egin du torturatuak antolatzea. Orduan, nik uste dut bakoitzak daukala besteak nahi edo behar duena, eta nolabait ni daukat esperantza hemendik gutxira biak elkartuko direla, Euskal Herriko torturatu guztiak eta antolatzen hasiko direnak. Erreparaziorako asko falta baita. Nik askotan saiatzen naiz hemen esplikatzen zer den erreparazioa, ez? Batzuk esaten dute, hori ez da pasatu eta gainera baduzu informea, zer gehiago nahi duzu? Zer da errelatoa? Norbaitek imaginatzen du eta Eusko Gobernuak publikatzea eta kakatu dituen 850 personen dosier bat eta esatea jazta honekin egin du dena. Hori astakeri bada, hori denak ulertzen dugu astakeri badara. Ulertzen dugu, beraiek biktimak bezala aitortza bat behar dutela, behar direla memorialak eta rekonozimentuak, behar direla oroitzapenak, behar dela eskola nontaz hitz egin, behar dutela atentzio bat, behar dutela atentzio profesional eta psikologiko bat behar dutenek, eta garrantzitsuena, honek ematen duena, ez? Eta erailduen batek, bere familia erailduen batek, badaki, beste aldea, berarekin, igual ideologikoki ez barin badago ere, ezin diola egi hori bukatu. Egi hori badakigu, dena dakigu, zorionez badakigu. Nire iritzia da, hori landu behar dela, eta nahi badugu etorkizunen ez pasatzeko, jarraitu behar da nontaz hitzetzen. Ni mintzat horregatik borrokatzen dut, eta bere rekonozimendu eta bere mina rekonozitzen dut eta ulertzen dut. Baina orain pentsa dezagun daudela, 5.000 personatik gora, zeintzuk, eta familiak, zeintzuk esaten badute, nire familia torturatu zen, nire familia torturari hiltzen, nire familia txikitua geratu zen torturengatik, gizartenen beste parte batek esaten dio, ez. Eta hor, errekonozimentuan ez dago plazarik, ez dago zeharik, gainera, gu gaur egon, joaten gara, ni Donostitik hurbil bizi naiz, eta joaten naizenean Polizia Nazionalenen egoitza, deneia, denei berri egitea, ikusten dudan lehenengo izenetako bat omenaldian, nire aurrean, da Melito Manzanas. Ulertu dezaket, horrek, ne ustez ez, baina ulertu dezaket, maila batean, etaren biktima bezala, memorial batean sartu behar dela. Torturatzaileekin eta besteratuekin, baina, besteak ez dute rekonozitzen besteak. Claro, ze errelato, ze egi geratzen zaio familia guzti horiei. Nola sinistu sisteman, nola sinistu bake prozesuan. Orain dela gutxi desagertu da foro soziala. Foro soziala sortu zen, eragile askok parte hartu zuten hor, eta sortu zen gatazkak utzi dezaken ondorioak edo ondoezak nolabait konpontzeko. Berak argi eta garbi esan zuen duela gutxi, gauza gehienak lortu direla, baina estatuaren biktimaren rekonozimentua ez dagoela. Hori dela usten duten bakarra. Eta nik esaten dut, nola usten duten bakarra? Izango balitu ezala 10 puntuetatik bakarra. Da oso puntu garrantzitsua. Zeren hemen afektatu dio milaka eta milaka personek. Eta hau diozuna, gainera, modu nik uste dut bereziki esplizitoan, behintzat ikusi nuenik hemen Nafarroan, zeren txosten hori atera zenean, azkeneko txosten hau tortura kasuena, egunkari guztien azaletako lerroburuetan agertu zen, baina Diario de Navarran ez, sikiera berri txiki baten moduan, erran dut egun horretan, etzen atera, ez, berri moduan. Eta gero, hemen solasean, zenbait kargurekin, Nafarroko gobernuekin erraten zuten, karo, Nafarroaren zati bat eta Euskal Herriko zati batek, zuzenean ukatzen duelako hori bera. Hau da, realitate hori existitu denik, entzuntzen zukander erraten zenuen moduan. Bueno, ez kasotan hemen karpeta urdinak, laguntzen dute, bertze koxka bat, bertze ale bat jartzen, bisibilizazio horretan, galdetu nahi nizun, Ander, egiteko prozesua bera nola den, zeren, karo, tortura behintzat
ongi ezagutzen ez dugunentzat egiten zaigu zerbait, bereziki, akaso zaila, delikatua, gogorra, ez dakit nola egiten den horren inguruko dokumental bat, gai sensiblea da, nola hurbiltzen zara, kasu honetan hori pairatu duten pertsonek. Bueno, hemen daude joan etorri asko. Ni adibidez, azken aldian, aspaldi esaten dago, gelditu behar garela eskatzeari torturatuei behin da berriz konta dezaten hedabideetan zer egin zioten. Nik ez dut esaten, epaiketa publiko batean, benetan iritsiko denean iristen ez den jendeari, 1994 pelikulan bezala egite balin bada infuzelako epaiketa bat telebisatua, hori ez denik egin behar. Jendeak ikusi behar du eta bizi duten personatik ze pasatu den. Baina gu hemen sortu dugu nolabaiteko nitxo txiki bat, zuen telebista bezala, Euskal Herriko aldizkari eta revista asko, holako zerbait gertatzen denean, nahi izaten duguna dela, torturatu batek kontatzea. Eta gero hitz egiten duzu torturatu horrekin, eta torturatu horrek berriro zauriak ireki ditu. Eta berriro astebete ez dulo egin. Eta berriro sufrikario berdina pasatzen ari da. Eta askotan egiten ari dira, konbentzituen sareetan kontatzeko berriro zebarrazken egin den. Orduan, horrek sortzen duen min bat alde guztietatik nik ez dakitena eta ez dutena uste produktiboa denik. Nere ustez, beste fase batean sartu behar da. Ikerketa egin da, ikerketan ja bildu dira milaka bideo. Badaude batzuk publiko egin daitezkenak oso gogorrak denak ikusi ditugu, egi hori nahi balin badugu erabili ditzagun ja egin dagoen lana. Baina ez ditzagun sufrikare hori berri pasarazi. Orain pasa behar gara beste fase batera. Ja, ezin dugu kuestionatu, ezin dugu egin berriro bideo bat, begira jarriko dut hau konbentzitzeko beste persona gertatu dela. Guk ere mentalki kokatu behar gara ja ez gaudela gure diskursoan hau probatu edo hau ezagutu ikusi hau gertatu daren diskursoan. Baizik eta zer egingo dugun errekonozimenturantz. Eta erabili behar ditugu, bai Nafarroako eta bai Erkidegoko ikerketak horietaz hitz egiteko. Entrevistak hemendik aurrea izan beharko lukete gehiago Pakori edo Laurari azaldu idazu informea. Esaidazu zer den hau, bilatu idazu eta torturatuak elkarrizketatzen baditugu oso beharrezkoa dela elkarrizketatzea, ez galdetu zer egin zioten. Galdetu zer nahi duzu, zer behar duzu, zer gustatuko ditzaizuke gertatzea. Paradigma hori nire ustez bai aldatu behar dugula. Eta nik uste dut, Ander, zuk horretan egin duzula zurea, lagundu duzula, zeren zure dokumental honetan elkarrizketatu duzu, egin handi batean, nahi zuzen ere, txostena egin duten pertsona horiek, Paco Etxeberria, aipatzen genuen ezagunena, baina bertze hainbat ere, Ander, galdetu nahi zuen, zer harritu dizu, akaso, ikerketa prozesu horretaz? Ez dakite, izan daiteken nola aztertzen duten eta nola baieztatzen duten, tortura kasu bat egon dela, edo ez dakit zerbait gelditu zaizun hor, nola baitere grabatuta memorian. Bueno, lehenengo egin dutenen adorea, bale? Osea, hori da, harritu ninduen, ez bakarrikan ikerketa egin dutenak, baizik eta ikerketa honen aurrekari izan ziranak, askotan esaten dut, Eva Foresten inguruan ez dugula nahikoa hitz egiten. Eva Forestek ikerketa hau egin aurretikan bildu zituen ehundaka testigantza audio-bideo idatzi eta kartzelan kanpoan. Eta berak egin zuen lana gainera inongo prestakuntza berezi gabe, inongo amparo gabe gainera poliziagatikan persegitua gainera, bildur guzti horrekin egin zuen lana iruditu zait, ezin du deskribatu. Eta gero, ze metodologikoak izan ziren, denak. Nola denak ulertu zuten kausa baten burrukatzen ari zirela, eta denak egin zuten bere aportazio metodologikoa. Nola probatu dezaketen, ez dakit nor izan zara torturatu, ez dakit non, eta ez dakit ze torturatzailegatik. Naiz eta izena ez jakin, porque dena da big data bat bezala, ez? Nik esaten dut, egia da Istanbuleko protokoloak hor daudela, ikaragarria da psikologo egiten duten lana, baina handi batean nik ezin dut ulertu oso ondo zer egiten duten. Intuitu dezaket, esplikatu dezakete, ulertu dezaket protokoloa, baina nien psikologoa. Baina estadistikena oso ondo ulertzen dut. Gaur egun mobilak dena dauzkagu Facebook eta dena daukagu Twitter eta guzti hauek, eta deskubritzen dugu hau edakitela, gu baino gehiago gutaz. Ikerketa honetan pasatzen da berdina. Igual dakite, orentxe bertan ikertzaileek igual dakite, estadua dakina baino gehiago bere torturaz. Zergaitikan, zeren iritsi da momentu bat, enke persona batek deskribatu dezake, igual esan dezake, kaputxa jarri zeten eta ez dakit noera bandituten.
Pero esati zute, zegoen soinu bat, klan-klankan, zegoen tipo bat ahots grabearekin, beste bat ezaki zer, batek bigarren egune joan egin nuen eta besteak gelditu zuen, esan zuten gorila ekarriko zutela, gero gorila etorri zen eta denez ez bale, egon zinen hemen, egon zinen persona hauekin, eta egon zinen urte hauen baitan. Zeren testigantza, enkajatzen dutenak. Eta hori gezur esate ezinezkoa da. Zuk ezin dituzu torturatu diren guztiak zeuki behar dute. Askotan esan da el manual de ETA, esaten ziotela nola esan behar zen torturatu behar zen. Askotan aipatzen da, ze pasatzen da, manuala zertzen orakologia eta torturatu bakoitzak ikasi behar zuen. Eramaten manautela saiera 80 eta 83. urtean esan behar dut egintzetela hau. 86an eramaten malin manaute Trescantosea esan behar dut hau. Eta Intxaurrondo malin manago 83an esan behar dut hau. Ikaragarriena da, Istanbuliko protokoletan ez dutela aurkitu inor gezurra esaten duenik. Aurkitu dute batzuk ez dutenak enkajatzen torturaren profilean, direla violentzia jazarpen handia, baina ez tortura. Baina ez dut aurkitu inor gezurra esaten duenik. Eta aproximamentu estadistikoak probatu du ezinezkoa dela gainera gezurra esatea. Zeren ezinezkoa da gauza horiek horrela koordinatu edo esatea edo gezur hori armatzen. Ezinezkoa da. Ander, aipatzen den kontuetako bat trailerren ikusi duan ezan, eta hemen da tortura psikologikoaren afera, ez? Eta horrek, akaso ekartzen du bertzeak invisibilizazioa baldin badu, horrek oraindik ere haundiagoa pentsatzen dut, pentsatzen ez ditolako hain marka nabariak uzten larrua zalean. Zer da, Ander, laburrean pentsatzen, tortura psikologikoa? A ber, semantika hutsa da, bale? Hasi gaitezen hortik. Zeren, garuna eta gorputza ezin dira banandu. Baina, Bigarren Gerra Mundiala ostean, hemen argi dago ere jakitea jendeak. Askotan guk, modu kolokialean esaten dugu, bai, bi tipo hauek sekuestratu zuten beste 3. persona hau, eraman zuten txabola batera, eta egin zizkioten, 10.000 tortura. Ez, hori ez da tortura. Hori da, delitu bat, hori da personan integrazioaren kontrako atentatu bat, delitu bat, krimen bat. Baina tortura izateko funtzionario publiko bat izan bertzera, edo funtzionario publikoen agindupean lan egin. Hori da oso gauza garrantzitsua. Orduan, Bigarren Gerra Mundiala ostean, tortura galera ziten da. Eta iristen da momentu bat, batez ere oso mugarri da Argeleko guda, zenetan konturatzen diren, torturatu bat ateratzen balin bada kalera, besoa utxia, mutura txikituarekin, arazo bat dala. Ziren, edabide aurrean ja tortura galerazia da, eta gizateren kontrako krimen bada. Orduan, hasten dira bilatzen mekanismoak nola torturatu pertsona bat markarik utzi gabe. Hori da, simplemente da, garunaren kiebreak erabiltzea, gorputzaren kiebrea baino. Eta zer fisikoaren kiebrea baino. Eta zer konturatzen dira, askoz efektiboagoa direla, ez dutela markarik usten, eta gainera sekuela askoz handiagoak usten dituztela. Adibide fisiko-psikologiko bat, da poltsa. Zurazpira balin bazoaz, egon zaitezke denbora luze zurazpian. Baina boltsa jartzen dizute, eta zure gorputzak 2 segundutan dakar reakzioa da hiltzera zoazela. Orduan, ez dago relazioa egin dezaketenaren aldean, eta zure garunak ustetu sufritzen duzunaren aldean. Beste gauza bada, bildu, urramea, atxak, 10.000 truko daude. Eta horre gainera, sortu ezake 3. arazo bat, eta gero 4. bat. Guk hemen daukagun mito bat, ez? Itziarra semearen mitoa. Zeinetan persona batek horren beste maite badua berria, lortuko du ustea kausagatik eta ez hitzegin. Ez gaitezen astu, Espainiako inkisizioak esaten zuela, zuk egia balin bazenekizun, jangoikoak emango zizula nahikoa indar, torturak ez aguantatzeko. Jangoikoa ez, baina berriak emango dizkizun nahikoa indar, torturak aguantatzeko. Pisu hori jartzea torturatu denean, hasta potrokin. Eta pasadat. Eta gero gainera, persona horrek, ez balin baduka marka fisikorik, gainera lotxa dauka. Zeren gainera, hitz egin dut, eta ez diate ez da elektroa jarri, eta ez diate ez da beso bat hautsi. Eta nik hitz egin indut, eta gainera beste 3 doazte sasira nire erruz, eta gainera, ze kulpa da hori. Eta ja, rematatzeko jugada guztia, gure artean eukidugun konsigna, izan da, salatu, joan zaitez eta bidetara, eta esan egin dizuten guztia, batzutan ez da deskribatu goiti bere egin dizuten guztia, baina ez hitz egin gurekin zure sentimentuaz. Ez esan zer gaizki zauden, nola ezin duzun lo egin gauean, nola zauden deprimituta, nola
ez hitz egin horretaz, zergaitikan. Zeren torturak badauka helburu bat dela nukleoa deusestea. Zuk mugimendu bat alin badago eta 3 pertsona torturatzen baldin badituzu, jendeak ikusten badu gero pertsona horiek nola geratzen diren, ez du jarraitu nahiko. Eta beraz, egin dugu perversio bat, alde batetik eutxitzingo, gero bigarrena salatu, baino ez sentitu gaizki hitzein baldin baduzu, eta ez hitzein zure sentimentu ez. Eta hori da koktel bat, izateko trauma psikologiko bat, eta hori pasatu da, gutxienez 5.000 familia. Gutxienez. Enfrentatu behar izan dira horrein. Egundokoa, bueno, hori pentsatzen dut, oraindik ere, hobe ulertuko dela Anderrek bikain azaltzen badu ere, Karpeta Urdinak dokumental honetan. Ander, rakitu baino lehen, eskatu nahi dizut edo galdetu nahi dizut, ea non izaten dugun, dokumental hau ikusteko aukera. Egon zaiteztea di, dakizuen bezala Euskal Herrian otsailaren 13-tik, otsailaren 13 da torturaren aurkako eguna. Egun horietan, egun bat hori lehenago kaleratuko dugu egunea, eta hor ikusi izango dituzute, datorren hilabetetan edo urtean zehar aurkiko ditugun emanaldi, hitzaldi eta ekintza guztiak. 3 bikoitza, karpetaurdina.eus, eta jarraiko izango duzute ere Twitterren kontuan ikusteko Nafarroan ere nolako dugun bota. Ander Iriarte Alvarez, Karpeta Urdinaken zuzendaria, eta kasu honetan 2023ko Argia sarien irabazlea, zorionak, eta baitere eskerrak, Ander, lehen aipatzen zenuen, balorea izan dutela hor haunditzek ikerketa egiteko, baina nik uste ere balorea behar dela. Nola baitere saltxa honetan sartzeko, eta horrek, batez ere etorkizunera begira, epe luzean begira, kartzen aldigun onura jendarte bezala, nik uste dut ez dela errexak kalkulatzen, beraz, berriz. Mila esker eta eskerrik asko, baitere, gaur atxaldean, hemen gurean egoteagatik guzti hau kontatzen. Zuei, mila esker, egun hona izan, arratsalde hona izan. Goazen Iruñeko udaleko azken albisteekin. Iruñeak 27,9 milioi euro lortu ditu Next Generation EU Funds Europarretatik, 14 laguntza deialdiren bidez. Aste arte honetan Next Generation Fundsen batzorde ez iraunkorra eratu da eta lehen bilera egin du. Baitere Iruñeak maila berri bat igo du eskalerika lasterketan. Hortzegun honetan musika kalera eramanez. Arratsaldean kale jira, dantzaldia eta kontzertuak izanen dira hiriguneko kaleetan zehar. Eta azkenik, 12 erdi hitzaldi eta hitzaldi ikaskuntza eta zerbitzua metodologiaren bertuteak aztertzen, hezkuntza eta gizarte konpromisorako tresna gisa. Enrique Maia alkateak inauguratu ditu Nafarroko ikaskuntza eta zerbitzu sareak udalarekin elkarlanean antolatutako jardunaldiak. Lehen erramoduan, parlamentuan, izan gara Nafarroko parlamentuan, bertako legebiltzarkidei galdinez ijitoen arrazakeriaren inguruan. Hau da, ijito komunitateak ez alditugun guk ere, Nafarrek, Euskaldunek, orokorrean baztertzen. Ea, zer erantzun duten? Berez uste dugu horrelako gauzak gertatzen direla, edo behintzat ala jakinarazten digute behin eta berriz, ijito komunitatearekin lanean dabiltzan elkarteetako profesionalek eta elkarte horietan lanean dabiltzan pertsonek, ez? Horiek maiz salatu dute hau errealitate bat dela gurean, egia da zaukagula eaen agertu den ikerketa edo estudio horren igualarik edo berdinik hemen Nafarroan, baina baditugu datuak eta zein den gure realitatean neurria handi batean, egin handi batean, badakigu. Besteak beste, esaten dut beste behin, ijituen herriarekin lanean dabilen jende askoren eskutik, ez? Eta beraiekin lanean dabiltzan kolektibo askoren eskutik. Eta hoiei gure errekonozimendua ere erakutsi nahi diegu. Eta nabarmendu,
zeinen garrantzitsua den, hain arrazista oraindik ere baden gizarte honetan, elkarte, talde, erakunde hoien lana eta zein beharrezkoa den oraindik ere. Bai, noski hemen ere badago arrazakeria eta ijitoekin ere bai, eta hain zuzen ere hemen egin zen inkesta bat 2020an, eta horretan hain zuzen ere olako galdera bat egin zen, aberrea prese ote zeuden alokatzeko etxea hainbat sektorei, ez? Eta hor onartzen zen 35% ziotela alokatuko etxea ijitu bati adibidez. Eta bazegoen ere beste galdera bat, lanaren inguruan, aberrea nori eskainiko zioten edo nor kontratatuko zuten lan baterako, hain zuzen ere, esaten zuten ere 34% ijitu bati ziotela eskainiko lana. Orduan, hemen ere ikusi da, badagola arrazakeria, eta egingo bagenu orain, agian portzentaia altuago izan liteke, baina badago eta gaineran ikuste hainbat adibide ikusi ditugu, gogoratu nahi dute Lizarran gertatu zena, nola salatu zen Gazkalo eragilea, badakizue badago orain eragile bat, eta behintzat ikustarazten du, zenbat kasu daude ijitoen kontra adibideak eta bat, eta kasu horretan, denda ezagun batek ezun kontratatu neska bat ijitua izateagatik. Badira mende asko, 1425 geroztik dira ijituak gurean, eta ordudanik izan dira asko haien kontra egin diren ekintzak eta idatzi diren legeak eta arauak eta bar. Eta kulturalki diskriminatua izan den herria izan da urtetan eta mendeetan. Eta horri buelta ematea, zaila da. Eta lan haunitz egin beharra dago oraindik, baina kontzientzia hartzeko lehenik eta behin, eta kultura aldaketa bat egon behar du. Ez bakarrik ijituengan, baizik eta aniztasuna errespetatzea aldera, eta onartzea aldera mundua bera anitza dela, eta beste kulturek, eta kultura ezberdinek, gureatik ezberdinak diren, eta norberaren kulturatik ezberdina den beste kultura edozeinek, badituela eskubide berberak eta kultura horren baitan dauden pertsonek eduki behar dituztela eskubide berberak ere bai. Guk euskaldunok hori defendatu izan dugu beti, eta guretzako alakorik defendatzen badugu, gainontzeko kultura ororentzako ere, gauza bera defendatu behar dugu bai ala bai, eta hala egiten dugu bai bezalago geroa baitik. Gure aburuz oso estrukturala den arrazakeria da, atzetik datorrena, eta jaiotzetik bertatik baldintzatzen duena pertsona baten ijitua bada, bizitza osoa. Oraina eta geroa. Izan ere, iraganak gehiegi pisatzen baitu oraindik eta iraganean eman zaion tratu diskriminatorio hori. Hemen Nafarroan egin dugu lana azken urte hauetan bastante honen kontura, ohartarazi dugu dagoen beharraz, hezkuntzan honen kontura egin dira proposamen interesgarriak, pasaden legealdian nik neuk lana egin nuen ijituen komunidadeakin eta euren ordezkari eta beraiekin lanean dabiltzan pertsonekin. Uste dugulako ijituen historia bera ez ezaguna dela, jatorria bera ez ezaguna dela, eta gurekin mendeetan bizi izan horrek, eduki behar duela bere islada ere bai, gure historiaren baitan, zehazten batez, ororen historiaren parte ere badira ijituak. Orduan, gure historia ezingo litzateke ulertu behar bezala ijituen herriak eta komunidadeak egindako ekarpenik gabe, ez? Hori eskolatan irakatsi behar dela eta erakutsi behar dela iruditzen zaigu, jakina behar duen trataerarekin. Eta salatuz ere bai gertatzen den arrazakeria hori. Pasaden legealdian hori eta beste neurri zenbait sartu ziren
Nafarroako aldaketaren gobernuak egindako estrategia jakin batean, Nafarroan ikituen herriak edo herri horren garapenerako estrategia izena jarri zitzaion eta 18tik 21 baterako luzapena eman zitzaion. Hortaz agortua dago eta ongi legoke gobernuak egitea, horren balantzea eta erakustea ze neurritan bete egin den estrategia hori eta zein litzateken, aurrerantzean eman beharreko pausoak, ez? Orduan, argi dago, gauza asko egiteke daudela oraindik, behar haunitz ditugula soziedade bezala eta ijituek, pairatu behar dituzten egoera hauek, bazalagarriak direla erabat, ez? Horrekin batera, aurrera pauso, xume batzuk eman dira beste maila batzuetan ere bai, boek pasaden ekainan, okerrez banago, ekarri zuen, jasoa, honez gero antigitanismoa deritzon hori gorroto delitua bezala tratatua behar dela izan eta delitu bat dela berez, ez? Ez da nahikoa seguru aski, baina bada aurrera pauso bat ere bai. Eta horrela, aurrera egin behar dugula elkarrekin eta onartuta jendarte beraren parte bagarela denak, ez? Eta, aberazgarria dela dudik gabe, herri horrek guregan ekarri duen guztia eta hori onartzen eta erakusten eta indartzen asmatu behar dugu denon artean. Nik uste hemen guztiok autokritika egin beharko genuke, bizi gara toki berean, baina onartu behar dugu ez gara bizi elkarrekin, ez? Badaude getoak, bai ijitoekin, bai adibidez, Amerikarrekin eta horretan, hausnarketa egin beharko genuke guztion artean, zergatik gertatzen den. Aurre iritzi handiak ditugu, normalean helarazten digute ikuspegi oso orokorra, berri txarrak edo esperientzia txarrak berehala zabaltzen dira, baina berriz, esperientzia onak, kultura desberdinetako esperientziak edo elkarbizitza, ez da sustatzen eta ez da egiten ari, ez? Eta nik uste dut horrengatik eta horretan dugu arazo handia. Bada kontu kultural bat eta nik uste dut emakumeen kontrako indarkeriarekin gertatzen den bezala eta beste hainbat gaiekin gertatzen den bezala, egin behar dela pedagogia unitz eta egin behar direla neurri zehatzak eta profesionalak horretan lanean aritu behar dute profesionalek eta hori ordaindu beharra dago eta diruz lagundu beharra dago eta neurri ekonomiko eta ez bakarri baita ere formatiboak adibidez eta importantea da formakuntza hezkuntzan, baino ez bakarrik beste edozein arlotan ulertze aldera herri horrek dituen berezitasunak eta herri horrek dituen ezaugarriak besterik gabe. Beste hainbat kulturekiko tratamendu bera edo antzekoa eman beharko litzaieke eta batzutan eta askotan zenbait kasutan ez da gertatzen. Neurriak bai, eta ez bakarri neurriak, baizik eta baliabideak. Eta legalki, aipatu dute modifikazio hori, beste batzuk ere etor daitezke, eta sozialki, jakina, oraindik ere badira neurri haunitz martxan jartzekoak eta betegabe daudenak, baita estrategia horretan jasoak daudenak ere bai. Orduan, ez da hainbeste egiteak gauza berriak, baizik eta honezkero oso detektatuak, oso identifikatuak dauden, behar horiek lantzea behar den bezala eta ari dedikatuta behar den, energia eta dirua biztatik galdu gabe. Nik uste baditugu adibideak eta baditugu neurriak. Guk, EH Bilduren partetik askotan aldarrikatu dugu hainbat gauza egin behar dire eta bereziki hori administrazioari dagokio. Badugu ardura, guztiok dugu ardura, baina bereziki administrazioak hau ekiditeko, arrazakeriaren kontrako politikak eramateko
aurrera. Eta kasu honetan, nik esango nuke, berandu gabiltzala, ez? Badugu aukera hainbat gauza egiteko, eta kasu honetan guk beti sustatu dugu, eta nik uste nahiko erreza dela entitatetan, hainbat hirietan, elkar ezagutzea, ez? Elkar ezagutzea guretzako da oso importantea. Elkar bizitza sustatu behar da, baina ez gara sustatzen ari, ez? Eta ez bada sustatzen, pizkat elkarrekin gauzak amankomuneak egiteko, oso zaila da elkar bizitza hori sustatzea, ez? Bai eskoletan, baina bai azialdeetan, hori, kulturan ere bai, ikuste badaudela aukerak, pizkanaka eragileen partetik ari dira sortzen hainbat programa, eta guk, programa batzuk sustatu ditugu, ez, ekonomikoki, baina nik uste hemen badugu erronka handia eta lan polita egiteko. Aste honetan badira gai potolo batzuk, badira gai potoloak, beste egun batzuetan ere tratatu izan ditugunak, orduan akaso, igual nobedaden artean, edo gaurkotasun gehien duten gaien artean bada, departamentuak, hezkuntza departamentuak, atzo bertan jakitera eman zuela, bertan bera utziko dituela itundutako, sexu arrazoia dela eta segregatzen duten zentroiekiko itunak bertan bera utziko dituela, bakarrik batxilergoari dagokionez. Hori badakigu batxilergoa badela, derrigorrezkoa ez den etapa bat, eta itunez berdina dauka, DBH-ek eta lehen hezkuntzak beste itun baten bidez egiten dira orautu, eta honek batxilergoak badu itun berezi bat, aur hezkuntzarekin batera. Eta esaten dut hau izan ere gobernuak atzo nabarmenki jakitera eman baitzuen etengo duela itun hori, baina etzen horren argia eta horren osenki agertu itun hori pasaden urteko apirilean berritu zuenean. Hori da errealidadea. Duela urte bat baino gutxiago, 2022ko apirilean, Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuak, Jimeno Kontseilariak, berritu zituen itun horiek. Eta orduan, guk dakigula, LOMLOE indarrean zegoen, eta argi eta garbi adierazten zuen horrelakorik ezin zela egin. Orduko horretan isilik egin zuen berritu, eta orain zalapartatzuki agertu da aditzera ematera bertan bera utziko dituela. Hombre, ongi iruditzen zaigu, eta ezin zaigu bestela iruditu, izan ere legea betetzea jari baikara. Eta legeak esaten baitu, bereizketarik egin ezkero, ezin dela diruz edo diru publikoz lagundu horrelako eskola bat. Legea betetzea besterik ez da. Ulertzen ez duguna da, zergatik ez zuen bete. Kontzertu horiek edo itun horiek berritzeko unean. Hori ulergaitza iruditzen zaigu. Berak azaldu zuen orduko horretan, zentruek adierazi zutela, legea betetzeko asmoa zutela, eta horren ildotik, konfiatu egin zuela hoien izan. Ez dakite administrazioak horrela jokatu behar duen, eta konfidantzazko kuestioetan oinarritu behar dituen bere itunak. Nik uste dut legean eta arauan egin behar direla itunak oinarritu, eta duela urtebete ez zuten betetzen, eta egun ere ez. Egiten altzuen orduko horretan prorroga moduko bat, eta behin frogatuta irailan etzela betetzen ari den legea, orduan ez berritu ituna. Gobernuak ez zuen horrela egin, departamentuak ez zuen horrela egin, guk esan izan dugu behin baino gehiagotan gure aburuz ez zuela zentzurik berritzea baldintza horietan hitzarmena, eta ez zitzaigula iruditzen juridikoki igual jokabiderik garbiena eta seguruena. Ikusiko dugu horrek ze ondorio ekartzen dituen, ze azken batez, ez da gauza bera prorrogatzea berez ja atzetik datorren eta agortua dagoen hitzarmen bat, edo eta berri bat egitea orain atzera botatzeko.
ikusiko dugu juridikoki horrek zer nolako ondorioak dituen gero, ez? Bada beste denboretan beste bitxikeri bat ere bai. Ez dugu lertzen, zergatik ez den eteten orain. Espedientea zabaldu zen, eginda bete prozesu, arauak aurre ikusten duen prozesua, alegazioa jaso dira, bitan, eta erantzun egin dira. Behin erabaki dela, zer egin behar den, eta behin betiko erabakia baldin bada, bertan bera utzi behar direla itun horiek, ez dugu ere ongi ulertzen zergatik ezin den hori indarrean jarri orain. Eta ez datorren abuztuan 31-tik aitzin. Iruditzen zaigu horrek ere badituela bere arriskuak, izan ere ordukoa, orduko gobernua ez dela izango egun dagoen gobernua. Akaso berdintzua izango da, edo ez, eta ez dakigu zer gerta daiteken orduan. Nik uste dut dagokiola gobernu honi aurrera eramatea espediente horren ondorioa eta bermatzea legea beteko dela. Gobernu honi dagokio, eta gu gobernu kide garen einean, hori bera helaraziko dugu, eta uste dugu hori dela egin behar dena. Hortaz, aplikatu behar da legea, eta legeak esaten badu, ezin direla diruz lagundu. Giza horretako ikastetxeak, legea aplikatzea besterik ez dago. Hori bai, geroa baitik, behin baino gehiagotan esan dugu eta beste behin errepikatuko dut. Sexu arrazoiangatik segregazioa egiten duten zentroen kontrakoa gara, eta ez dugu segregaziorik nahi ez publikoan, ez itunpekoan, eta ez da pribatuan ere. Ez zaigu iruditzen soluzioa ez subentzionatzetik datorrenik. Ze azkenean jarraituko dute segregatzen Nafarroan ikastetxe horiek. Eta horrek kezkatzen gaitu. Uste dugu segregazioakin amaitu behar dela. Bai publikoan jakina, ez da onargarria eta ez dago horrelako kasurik, evidente, bai itunpekoetan eta bai pribatuetan ere. Baina debate hori oraindik horri ez dio heldu departamentuak eta horretan gabiltza. Bai, gustatuko litzaidak jarraitzea gai honekin eta zentzu honetan, kasu honetan izan dugu departamentu bat legealdi honetan, nik uste galdu dugula denbora, gehiago egin behar denun zentzu honetan, praktika da eramateko, diskurtsiboki defendatzen dugun guztia, eta hori, azkenean plana bai gauzatu da, ez onartu da plana, baina orain tokatzen dena da gauzatzea, badago elkarbizitza plana, badago arrazakerearen kontrako plana, eta orain, tokatzen dena da hori praktikara eramatea. Hainbat adibide, hainbat programa, baliabideak ere sartu behar ditugu honetan, eta guk apustu garbia egiten dugu, badago aukera, eta da hori ezagutzeko aukera, kultur desberdinetako dinamikak sortu, eta horretan, hainbat aurre iritziak eroriko dira, eta eraikiko dugu oinarri bat, arrazismo horren kontra jotzeko. Hauxen da, gaurko hemen magazinean eskaintzeko genuena, bihar hortzegunean ere hemen egonen gara, beti bezala. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.